Historikoan ibilbide interaktibo bat martxan jartzea herriko kaskuan. Handatzan, lubakiekin eta lanketa hori egina dago, lubakiak garbituta ditugu, eta oain asmoa bada, nolabait ere Usurbil gerran kokatuko du ibilbide azkar bat itea. Orduan, 6-7 leku nahi ditugu jarri ibilbide hortan, eta lehenengo ibilbidearen hasiera litzateke hau. Kontzertu txiki etxearen frenteko etxea, hau Zanberez batzokia. Gero errepublikarrak ere bat zeuden, eta errepublikarrek kalesa garzoan zeukaten bere egoitza, eta harreman miratxua zeukaten lasarte horiarekin estatuko ematen du, eta nolabait ere estatu kolpe horri nolabait ere herrian elkartu, komitiak edatu, eta miliziak eta frankistak herria sartzeak egiteko, nolabait ere defentsa komisarioa bat antolatu. Hori justo herriko markesak, hau da Saroe Jauregia, eta ikusita defentsa komisaldegi antolatu dela, eta hor badaudela ezkertiarrak eta hainbat mugimendu, nolabait markesak dianak edo Jaureriko jabeak alde egiten dute, probesten du alde egin dutela, eta jartzen dute nolabait ere hemen beraien zentro kuartela bezala. Hemen jartzen zituzten, kontrola erresa, diru kotxe preferentziala. Zer batzuk baditu zentru ziren, baina asko ere ez. Badakigu gauzak maldekoak, baina ez dugu lortzen inorekin bizaitea. Testigan. Kontuan hartu behar da, Donosti errita dagoela, exodoa hasi alaia hori alea, eta orduan egiten dena da, defentsa lerroa, lubakiak ezartzen dira nolabait ere, hemen ikusten duzuen lerro honetan, handago guruntza da Andoain lasarte ingurua, eta hor tropak sartu intzian, gehien bate tropa karlistak, izango genuke frankistak daudela lepo horren atzian, eta orduan defentsa lerroa zion hortik handatzagoraino, eta gero handatzatik zikoan, nolabait ere aduna Zizurkil ingurura. Defentsa lerro hortan, borroketan ibili ziren herritarrek, ia 11 egun lortu zuten tropak gelditzea.